bere iztarra ikusi dugu ekialdean. Eta haren atzetik gatoz, umea adoratzera. Opari batzuk ekarri dizkigu, herriaren behar dela bezala. Herodes erregean, hitz hauek entzun ondoren, izugarri eskatu zen. Bere gorteko jakintzu eta eskribei biltzeko agindu zien. Eta zera galdetu. Nor da juduen errege esaten dioten ume hori? Nor da juduen errege esaten dioten horri? Xilik, emakume.